eta soltatzen itxi. Koma zuzen. Mantentzen duen lekuan. Arnasa soltatzeko dira. Bueno, ni Ainhoa Unamuno naiz, bergararra, baina oinatin ja badia 9 urte hasi infinito zabaldu ginuala 2 pertsonak, gaur egun 2 hortatik nik jarraitzen dut, baina kide bat daukat, eta bertako arduraduna. Eta gaur zer erakutsiko dauzkazugu? Gaur azalduko apurtxo bat, K-Stretch hamaka posturalan metodua. Venga, zer da K-Stretch? Esan duten bezala da hamaka postural bat, da erramintza bat oso ona gorputzak, pertsoniak gorputza ezagutzen joateko. Jarriko gara hamaka baten, eta hamaka horren bitxartez, berak emate euskun propriozepzio horren bitxartez, eta irakasliak ematen daben pauta batzun bitxartez, joango gara lortzen gorputzan posturia, nola baitz, zuzendu, tensinuak, gorputzan daren tensinuak orekatu, horren ondorioz malgutasuna hobetzen da, minak arintzen dira, mobilidadia hobetzen da, eta jungo gara ongizate bat topatzen, pixkatxo bat minen bajatze hori bereziki dela gure helburua edo jende gehienan helburua. Orduan, onurak horrek izango liazke? Horrek, eta azken finean gero arnasketiakin zuzenian lotutako metodo bat da, giharkatietan oinarritzen da, giharkatien aktibazio bat edo martxan jartze bat, estiramentu bat, eta giharkate horretan beti parte hartikoa dau arnasketan oso importantia den diafragmiak. Orduan, arnasketia izango da klabe denbora guztian, eta horrek, arnasketian orekatze horrek, ekarriko dau sistema nerviosoan bebai orekatze bat. Eta, esan nik ez, horrek ze onura aukiko daben, bertara etortzen da jendiagan. Ez horrek, luzat. Perfecto. Eta hemen txen, arnasa soltautakoan, lehen bezala, joango gara bular horri esaten berantz etortzeko. Ez dugu nahi, despegatzia gure saietzak. Eta oinak luz egongo dira. Nortzuk etortzen dira, edo nortzurendako da aukerako hau? Da nondako? Niretzat da gozada bat, da edozeinentzat. Topau aldozu talde baten. Pertsona gazte bat, atzo bertan zegoan 20 piku urtetako mutil bat, eta dago aldamenean jubilau bat. Berdin da, egisa da, ordutegi xagatik asko mobitzen dela, etortzen dian pertsonak ordutegi xagatik, jubilauak normalian etortzen dian ordutegi baten, eta lanian da bilen pertsona bat, ordutegi horretan askotan ezin da etorri, baina egon alda nahasketa bat oso heterogenua, oso anitza. Eta gozada bada zela guk, ariketa berdina, moldatu aldogun hamaka horren bi planuen bitxartez, horrek moldatzen, zela lortu aldogun ariketa berdinakin, pertsona desberdinei, momentu berdinean, nola baitz, onura berdin bat, berdina sekulazta izango, baina onura hori ekartzia. Hamaka aipatzen gabitz, hor, zure atzien ikusten da, hori da erabiltzen duzuen elementu nagusixena? Hauxe da elementu nagusisa, hamakia, dauka bi plano mobil, eta gero dauzka ego batzuk besuak apoiatzeko. Baina, gero hamaka honek dauka aukera desberdinak, posizio desberdinak hartu alditxu alako, horren arabera saioak intensidade desberdina auki aldau, helburu desberdina auki aldau, baina gero erabiltzen ditugu pelota, goma, pixuarin batzuk, erresistentzia batzuk, beste batzutan, beste helburu batzu lortzeko edo muskulaturiai lasaitzen laguntzeko, tensio miofastialak arintzeko, erabiltzen ditugu erramintza batzuk, nolabait gorputza prestatzeko, ariketa hori, ahalik eta egoera ero baldintza onenetan itxeko. Onuria, handi xaua etaratzeko.
ulertzen dut orduan kaestretxak bestiak beste fastiari be eragitzen dauela, ez? Hori da, bai. Azken finean gorputza tensio bat sortzen da, gorputz guztian, katai horrek, nolabait ulertuz, katai horretan fastia horrek eragin zuzena daukela, arnasketia dago hor erdixan, ez dakit, gidari bat edo izango bazan bezala, eta lortzen duguna da tensio horren arintze bat. Metodo hau berrisa da, komila artean izango duke, edo metodo gurera ez dela oin urte asko heldu. Ba, hori, bueno, gu 9 urte eramaten dugu, nik lehenautik jabe ezagutzen eban, ez dakit, hemen egisa da, igual gu izan ginela lehengo tarikuak sartu ginuanak, nik esango neban ez pagina lehengoak izan, lehengo tarikuak bentzet izan ginela, eta baina gaur egun ikusten da, baina oinatin ez dago zentro bat, zentro geixo dare, Bergaran zentro bat baino geixo dare, Arrasaten be bai, doia, ez dakit, jendian arreta hori deitzen, eta jendia oso gustora joaten den aktibidade bada, beriala ikusten da, ahosa oko hori, zela, askotan etortzeza da, eta dago familia isa oso bat, zeratozu atzo etortzezan bat, ani, klaro, eske zure ama, zure tia be bai, lehenguzinia be bai, danak dabiz, onura horren, entzute horretatik, proba una izan. Kaestretxa egiten dauen pertsona batek, egin aldau, esango dut, partekatu leike beste aktibitatearen batekin? Guztiz, bai. Hau da metodo bat... Osagarrixa da? Guztiz. Da osagarrixa danerako. Osa, da danerako. Gainera da osagarrixa era simple baten. Ez que niretza da, ariketa ikin ez da ben pertsona batek, askotan, igual, eramaten dozu, berdin jatez, beste aktibidade batera, ez noi esatera zein, bakoitzak pentsatzeko nahi da bena. Eta askotan izaten dira ariketa nahiko konplejuak, ez? Igual irakaslean zatez edo praktika gogatzen doian batentzat ez, baina pertsona berri batentzat bai. Amaka honek, propiosezin horregatik itxen da bena da simplifika hori dana, asko simpliagoa da. Orduan, gorputza horri, arreta hori jartzen hasteko da modu bat super samurra. Lesinuak eta ukitzia, praktikamente da oso zaila, ez? Osea, inor esango nan ez dala lesiona. Oin, min batekin etorri da nahi, igual beti ez jatzuk entzen mina, beti ez da desagertzen, eta batzutan ibili biasa egokitzen mina arintzeko postura horretan dagonian, edo mina desagertzeko, ez? Hori izango zala gure helburua. Baina da, kompletamente metodo bat, lagunduko oskuna gorputz hori ezagutzen, eta ezagutza horretatik ja, abiatu alzala, ez, probatzera, igual esploratzera beste metodo batzuk. Hasi eta zenbat denborara igarriko geuke edo igartzen da hobekuntza, ze, klaro, depende. Bai, gorputzaren arabera, erregulartasunaren arabera. Bai, behitu, aste honetan eske izan da oso, aste honetan etorri da neska bat, etorri da probatzera, klasia, behin. Eta beran eska oso rigido bat, egisa da itxen dabela gurekin beste gauza bat, eta etorri izan da, test batzuk itxen dira beti aurretik. Orduan, berak test horrek itxen zeuala, konturatu zen, bastante ondo zeuala. Bueno, klasia bukatu, eta testak itxian, lurra ikutu zeban, bapatian. Karo, sekulako zatixa, hobetu zeban. Altzau zan, besarka bat emutera etorri zan, zenostan, ise emoziona hoi naiz, ez? Posik, eta bi aulkixian jarritxa, zazan zeben, lehengo klasian da ikutu, ez? Beste batzuk, doiaz urtiak poliki-poliki hobetzen, ez? Baina, beste pausu batzutan, orduan, beti izaten dut, badakit ilusinua itxen dabela horrek, baina gihauza itxeste mina ezaukitzian, mobilidadia hobetzen joatian, ez? Orduan, izan alda pertsona batek, beriala, magia emuten dabela, eta beste batzuk, bia dabela, lan bat, apurtxo batez, progresioa, suabiaua, lentoa, baina gorputz danak ez dielako berdinak, eta danak ez dabelako funtzionatzen berdin. Eta hori guk jakitzia eta kontuan hartzia oso importantia da, gero lan eta lan miofastial hori itxelako orduan, ezagutu bia dalako pertsona bakoitzak bai zela jokatu. Danekin ezin dugulako berdin jokatu. Olakotan gainera, garaipen txikitxo horreik, gutxika baldin badiabe ospatu inbidia, ez? Hori da, bai, eta jendia goten da posik, eta ilusionauta, eta hor txendari, bueno, venga, haber kurtxo bukararako, ez? Baina beti izate dutena, ez, evidentemente ilusioa itxen dau, ez, adibidez lurra ikutziak jendian zat, ez, flexinuan,
Baina hau gehiago ze batzuk ikutzen da belurra, baina minez jositxa dare, eta beste batzuk ez da ikutzen, eta ez dauken minik, ez? Orduan, begiratuko mina, begiratuko mobilidadia, agilidadia, begiratuko itxugu beste parametro batzuk. Hori da, bai, ez bakarrik test bat. Bueno, garbi geratu dozatena da, danontzako dala, edonoren dako, mina euki edo ez, eta igual probatzea besterik etxako geratzen, ez? Bai aipatu, igual mina gudo bat dagonia, lesino bat, istripu bat auki albozut, igual inflamazio batekin, edo baldimagare, igual hasierako momentu batutan, bai konbeni dela pixkatxo bat, gorputzai, lagatzia ez, etxean bera bakarrik hasteko reparatzen, bai, edo joati espezialista batena, afizio batena, osteopata batena, arek gomendatzeko, bai, baina gero bai, edo zeinek, hortik aurrera ja, egin leike. Ba, probauko, Ainhoa Unamuno, eskerrik asko. Vale, zeuei.